Ede taldean lauren langile baino gehiago daude aur gazte adineko edo tratu txarrak jasaten dituzten emakumeekin ari dira lanean bereziki. Iaz 107ko soldata jaitsiera izan eta gero, aurten elkarteko zuzendaritzak 17 lanpostu gutxitzea proposatu die SK, ELALAB, Comisiones Obreras eta CNT sindikatuei. Sindikatu hauek lan galera saihesteko proposamena egin dute, baina zuzendaritzak ez diela jaramonik egin diote. Gizarteen inguruan da egiten duen lan elkartea da, eta gatazka honekin pertsonak ez dira zaintzen ari, baizik eta zenbakiak salbatu besterik. Bestalde, gizarte ekintzaren babespeko adingabeen egoera salatu dute LAB, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek. Esan dutenez, Bizkaiko Diputazioak Barakaldo, Basauri eta Bilbon dituen sare publikoko etxebizitzak itxi nahi ditu, eta bertan bizi diren adin txikikoak erabat babesgabe geldituko dira.